agertzen zaigu lotura Selfie for Teachers tresnara joateko, eta hemen agertzen da gazteleraz. Hemen sakatuz gero, automatikoki zabaltzen da Google Translate. Hemen aukera daukagu beste hizkuntza bat aukeratzeko. Gure kasuan, euskeratu nahi dugunez, horrela utziko dugu. Eta zuzenean, itzuli egiten du. Saioa hasi edo erregistratu sakatuz, hizkuntza mantentzen da. Identifikatuta bagaude, sartu beharko genuke hemen gure helbide elektronikoa, edo bestela, kontu berri bat sortu.